Kaixo, Ainhoa eta Inigo gea, eta gaur gatoz bikotekaideko ariketa batzukin, bai? Ba, zingo gea? Bale, duko dupitak baloia, bi eskuekin, bizkarra luze, eta ziko gea, belauna mugitzen, bai? Nere eskubila, bere eskerrakin. Guztira, zei aldiz. Azkenengoa, eta gehituko jau, alde bertineko besua, gora. Hori da, kontrolatu mugimendua, eta pilo batea berdeu. Azkenengo alde zingo deu, beso eta belaun bakoitzakin. Hori da, eta bai, lateralki, zabalduko deu hanka. Hori da, nere eskubia, bere eskerrakin. Beste behin. Eta gehituko deu, alde berdineko besua, zabaldu, kontrolatu, eh? Hori da. Venga, beste behin. Hori da. Eta hemendik, punteta igoko gea, bihar batera, hori da, eta sartu ondo abdominala, Beste behin, eta besua gorara mango ditugu, hori da, eta jetxi. Eta beste behin, oso ondo, bale? Baloi hartuko dugu bikoteko batek, eta zabalduko ditugu pixka bat, bai, hankak. Eta ingo deuz, bilak sentadilla, sentadilla itean baloia pasako, deu? Zortzi aldiz. Bi, iru, lau, bost, zei, zazpi, eta zortzi. Berdina, alde batea eta bestean ere eskubila. Bere ezkerrakin, zortzi alde bakoitzen, bi, iru, lau, bost, zei, zazpi, eta zortzi oso ondo, eta bai, zankada aurrea, nire eskubila, bere eskubilakin. Hori da. Bat. Bi. Iru. Lau. Bost. Zei. Zazpi. Eta sortzi. Oso ondo. Ba guai. Artuko deu. Toalla bat, dai, lurrian izateko, bikoteko bat lurrian izangoa, eta bestia zutikan. Nik zapaldu egin barizkiot, oina. Eta nik abdominala. Abdominala. Bat, bi, iru, lau, bost, zei. Zazpi eta azkena, zortzi berdina, alde batea, eta bestea, zortzi alde bakoitzen. Hori da, lau, azkena, oso ondo, eta bukatzeko abdominalakin, jarriko de baloia txorkatiketan, etzango naiz eta bere txorkatiketatik. Nik bitartean sentadilla. Zortzi aldiz.
Osondo, heldu bolitan, segundu txo batzuk. Vale, eta guai? Oain nire txanda. Espero que gustatu zaizuela eta beste bat arte. Agur.